2012tik 2013ra Emakundek aurrekontuaren 20% galdu zuen. Berreskuratu da 2012ko maila? Bai, gure aurrekontuak ez zuen bera egin, gertatu zana zen aurrekoan zuzendaritza bat egon zala, gero horrek suposatu zuela legealdi berrian zerbitzua beste era batera antolatzea. Guk Emakunderen barruan antolatu genduen arlo berri bat, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko arlo berri bat, aurretik ez zegoena, eta ez dugu, aurrekontu berdina dugu, krisi urte hauetan ez du bera egin, eta adibidez emakumei edo biktima diren emakumei ematen jaki esan diru laguntzak, horiek gora egin dute urtero, eta gure helburua hori da.